Dakixuen moduan, 2000 urte Jesus jaio zan Belenen. Egun gitxi batzutara, Ixarrari jarraitzen, Orienteko irumago joan Sirian berana. Orduntxe banatu ebezen, euren lehengo Parisak, Meltxorrek, Gasparrek eta Baltasarrek. Jesuseri, intzentzua, mirra eta urria eruneutze zen. Ordundik, urtero joaten dira, herriz herri oparisa banatzen. Bakotxak geuria euki daigun. Horrez aparte, urtero etorri dira guri bizitzatxua etxen. Baina ze pasaten da urten? Badanok dakixuen lez, koronavirus izeneko virus bat dabil gure ingurutik. Horregaitxik, ezin dabe gugaz kabalgatia egin. Euren eta geure osasuna ondo zaintzeko. Alan dabe, ez dira guaz astu eta mezu txikitsu bat nahi gaitxue bialdu. Kaixo lekitxarrak, aurten urte desberdina izango dugu, baina pasako da. Eskerrik askotan hori beti ondo hartzen gaituzuelako eta zeuen arpegizetako ilusioak betetzen gaituzuelako. Urtero moduan, aurten be, bide luzia inda gero posposik helduko gara lekitxora. Zuek egindako hainbeste karta hartu duguz. Batzuk marrazki politakin, beste batzuk hitz gozoekin, datanak maitasunez beteta. Gu aleginduko gara zuen eskariak betetzen. Zuek zapatak ondo garbitzu da ipini arbola azpian. Ez astu, ura da turro zati bat ipintzi, zegu egarriz beteta etortzen gara. Xam ngeen ni at bu ñu toll ni dund nañ confinement bu métti te at bu ñu toll ni confinement bu ñu dund métti na métti moo xamante ni te lu ñu waxoon respecté nañ ko maanaam fonkante bëggante jàppante te ñi nga xamante ni dañoo nekk am loo xamante ni daf leen di métti ñun war nañ leen di jàppale te di leen wax ngeen toog seen kër ñun dinañ ñëw fonkante leen bëggante leen jàppante leen te war ngeen xam ni famille lu am important la de plus ngeen jàpp seen xarit yi fonk leen may leen yëg-yëg boo xamante ni képp ku am lu mu métti buñ la xoolee seen xel dina daal war nañu fonkante bëggante te jàppalante ci feebar bu ñu jóge eskerrik asko. Jarraitzu zeuek zaintzen eta holan ingurukope zaindu ingo dozuez. Danok ondo zaintzen bagara, maitasunez eta zoriontzu, laster egongo gara danok ondo. Ez dakigula ahaztu gauza asko endeikegu zuela gure etxian, gure herrizan eta guztion onerako. Espero dugu datorren urtean, hurbilagotik ikusi ahal izatia. 2020 urtea zoragarria izatia zeuentzat. Jarraitzu onak izaten eta datorren urtera arte.